Lolo eta Rita oso ezberdinak dira. Lolo bolazo morro bat da, eta Rita aldiz ipurtargi bat. Lolok janzki sendo eta iraunkor bat du. Rita ordea arin eta delikatua da. Loloz kamuflaiaren erregea dela esaten dute. Eta Ritaz inor bezalako distira duela. Lolo oso praktikoa da, oinak beti lurrean ditu. Rita irudikorra da eta airetik azkarregan egiten du. Berak beti dena kontrolpean du. Eta batekotasuna ari gustatzen zaio. Lolok Rita zintzo eta jostagarri ikusten du. Ari burujabe eta misteriotsu iruditzen zaio. Lolok eta Ritak desberdinak direla sentitzen dute. Horregatik gustuko dira. Baina egun batean, bat-batean, Ritak Loloren jantzia gogorregia dela nabaritzen du. Eta Lolok hark gehiegi distiratzen duela. Lolok Ritak bizkorregi egan egiten duela uste du. Eta Ritak Lolok dena beti kontrolatu nahi duela. Orain Lolok agian zintzoegia dela pentsatzen du. Eta Ritak Lolo independentegia dela. Lolok Rita oso berezkoa ez ote den galdetzen dio bere buruari. Eta honek hainbeste misterioz aspertuta dago. Lolok eta Ritak oso desberdinak direla sumatzen dute. Horregatik molestatzen dira elkar. Horrela egun batean, bat-batean, Lolok bere armadura pixka bat biguntzen saiatzen da. Eta Rita beti argitsuena ez izaten ahalegintzen da. Lolo fidatzen da eta eramaten uzten da, 20 alditan behin. Eta Ritak hegaldi erritmoa txikiagotzen du apur bat. Ritak Loloren une independiente eta misteriokoak errespetatzen ikasten du. Eta Lolori Ritaren improvisaziorako ahalmenak berriro grazia egiten dio. Orain Lolo eta Ritak hain desberdinak direla sentitzen duten arren, asko maitatzen dira.